Bueno, egun on guztioi eta gaur kontan 28. ariketan nola egiten den azalduko dizu. Hau da, cos x, zati, sin, berbi, x. De x. Bueno, ja ni jakingo zue ordezkapen metodoa nola egiten den. Orduan, t bezala hartuko du sin x, eta dt bezala dala sin xen deriva cos x dx. Vale, oso. Orduan, oain sin x-ekatik t ordezkako dugu, eta cosino x dx-ekatik dt. Eta orduan gatuko zen dt, zati t berbi. Eta honek ez dakit oso itxura ona, osea, aldaketa batzuk inbarraren hemen. Bere alako integralizateko. Eta orduan, dt bider t berbi izendatzeitik zenbakitzaia pasatzen badeu, minus bi gatuko zen. Eta orduan, hau bere alako danez, integrala indekeu, eta orduan gatuko zen. T ber minus bat, zati minus bat, gehika. Vale, eta bain, hor ikusi haikenez, t ber minus bat, izendatzaia pasatu dekeu, eta hola positibo gatuko zen. Orduan izango litzake minus bat, zati t, gehika. Orduan, oain t berriz ordezkauko dugu sin x-ekatik, eta hola erantzunek ja, eman ingo dugu. Eta orduan izango zen, minus bat, zati sin x, gehi, ka. Eta izango zen, erantzun.